esan, jende asko apuntatu da egunetan zehar, azkenengo gaztetan zehar, baina egia da agian euriaragatik ez dela hainbeste jende etorri, baina hala eta guztiz be jende nahiko etorri da. Orduan, balorazio positiboa egiten dugu alde horretatik. Gainera, aurten sartu dugu parte aktiboa, parte hartzaileek parte aktiboa izateko dinamika txiki bat, kartelen bidez ibilbidean zehar kartelak daude eta gero QR bat bete behar dute, zozketa batean sartzeko, beraz parte horretatik bebai garapenez hobekuntza bat saiatu gara egiten aurten. Sari banaketa izango da datorren astetan zehar, esango dugu hobeto hurrengo egunetan, baina gauza da denbora guztiak hartzen ditugula eta batez besteko bat egiten dugu eta Amurrioko erdian daude 5 denborak eta Laudion erdian dauden 5 denborak hartzen ditugula eta saria haiei ematen diegula. Eta baita be, esan dudan alen, parte aktibo hori sustatzeko formulario bat bete behar dute parte hartzaileek eta horrela beste zozketa baten barruan sartzen dira. Beraz, orduan, dauz 11 sari, edo gutxi gora bera. Altxarrateren partetik eta Kaskagorriren partetik, lehen esan dudan formulario horretan badago hobetzeko puntuak, jendearen iritzia ikusteko, beraz, saiatuko gara iritzi horiek entzuten eta martxa honetan hobekuntza horiek sartzen bai. Eta datorren urteetan espero dugu martxa hau egiten jarraitzea.